Kaixo ikusentzule eta ongi etorri egunez egun programara. Gaur kontan Miren Gorrotxategi dugu gure artean eta plazerra da izan ere argitaratu berri du bere azken liburua, Sotoan gordeak izenekoa, eta kontatuko digu nondik eta nora egin duen lan hau, baina lehenagotik ere ezaguna egingo zaizue akaso, 33 ezkil eleberria ere publikatu zuelako 2016an. Gaurkoan hortaz eta bertze gauzetaz hitz egiteko aukera izango dugu. Kaixo Miren, zer moduz? Kaixo, arratsaldeon, ondo, eskerrik asko. Konta iguzu apurtxo bat, atera berri da zure azken obra, zure azken liburua, eta ze sentsazio dire hasiera batean etortzen zaizkizunak? Bueno, kalean daia da, hilabete inguru edo hortxe gabon parterako ja argitaratuta kalean zen, eta pasaden aste honetan egin dugu ja da aurkezpen ofiziala, esango dugu ja bidetxo bat egina duela, eta gustura ez, behin hainbeste denbora eta lan ematen duen proiektu bat azkenean kalean ikusteak eta lehenengo irakurleen inpresioak jasotzea beti gustura hartzen da bai. Lehenengo liburuan denak hurbil ziren guztiak berriak izango dire zuretzat ez, edo azkenean zure liburua irakurtzen duten hoien kritika berezi xamarra izango da lehenengoa delako, baina bigarrenak ere agian beldura handiagoa emango du, ezta? Bai, gogoratzen dut, 33 ezkil amaitzear nengoenean, lehenengo aldiz pentsatu nuen horretaz, ez? Kaleratu eta gero zer nolako harrera izango zuen, ez? Ze hain zaude sartuta zure sormen zurrunbilo horretan, ez diozula agian erreparatzen, ez? Gero ondoren datorrenari. Eta oraingo honetan, agian zentzu horretan, prestatuago nengoen, ez? Banekien, zer izango zen ondoren. Baina aldi berean ez dakit horregatik izan den edo zergatik zailtasun gehiago eman dizkidan novela izan dela sortzeko orduan, ez? Esaten da, ez? Bigarrena zailago izaten dela, ez dakit horregatik izan den edo jada jendeak bazituelako espektatiba batzuk jarrita, ez dakit. Bai. Hala ere, sariketa baten parte izan dira bai lehenengo eta bai bigarren eleberria, horrek ere segurtasun apurtxo bat ematen zizun, jakiteak, bederen sariketaren kriba hori pasa zuela? Bai, hori da batik bat lehenengoan, ez da? Lehenengo aldia zen alako proiektu handi baten sartzen nitzela, eta bai, ez, neure intxeguritatetik, ez, zenbait momentutan ni buruan nituen ideia horiek pentsatzen baina hauek interesatuko zaizkio norbaiti edo norbaitek irakurriko ditu gustura burutik ateratzen zaizkidan une horretan, eta azken batean neure buruari hori izan behar nionez, epaimai baten kriba pasa du, beraz kalitatetik ondo dagoela ematen du, eta bestalde irakurleari gustatuko zaion zerbait izango da, ez? Eta bigarren honetan alde horretatik desberdin izan da, ze agian orain neukan segurtasun hori edo aurrekoan ez neukana, baina bai lehiaketek niretzako oso garrantzitsua markatzen dizkizutela epeak. Lehenengo eleberritik bigarren gora ere izan ditut proiektuak agian jarri ditudanak, baina arrazoi batetik edo besteagatik bidean gelditu direnak, ez? Eta azken baten baldin badaukazu beka bat eta epe bat zehaztuta, engasatzen duzu hau egin beharra dago eta atera beharra dago. Eta niretzak bigarren honek batik bat hori esana izan du bai. Lehenengo Agustin Zubikarai sariketako irabazlea izan zen, lehenengo eleberri hura, eta bigarrena Sotoan gordeak izena duena Hilbeltzan saritua izan da. Ezagutzen zenuen lehenagotik Hilbeltza proiektua, zeba erabaki zenuen aurkeztea? Bai, Hilbeltza ezagutzen nuen, 33 ezkila aurkezten izan nintzen, 2016 amaieran atera bazen, 2017ko Hilbeltzan uste dut izan nintzela. Ez dakit Hilbeltzaren bigarren urte, ez nahiz oso ondo gogoratzen zen, magarren urtea zen, baina astapenetan oraindik. Eta orduan ezagutu nuen, eta idazten ari nintzen ura beltza izanik, esan nuen, agian hause da momentua eta behar dudan bultzada bigarren novela osatzeko, bai. Bigarrena idazteko epe batzuk zenituen, nola ibili zara? Errexein zaizu egoerara egokitzea eta 40aldiarekin imaginatzen dut ere tokatuko zitzaizula lan apur bat egitea, nola bizitu duzu? Lehen pixkat esan dizudan bezala, niretzako oso gogorra izan da, ez epe aldetik, ze hori esaten zidaten, ez? Bai sortea tokatu zaizula 40aldia, idazteko denbora gehiago, niretzako pixkat kontrakoa izan da, ze
azken baten nik esaten dut kezkak eta irudimena ez direla lagun onak, ez? Eta ask eta lasai zaudenean, niri behintzat irudimenak hobeto funtzionatzen dit, eta ez presio horrepean eta bizitzako hainbat inseguritate hain azaleratuta dauden une horretan, ez? Nik uste zati handi batean horregatik ere izan dela, agian bigarrengoa delako ere, baina nik uste dut egoerak ere asko eragin didala bigarren hau idazterakoan, eta ezin egon hori, eta sortzen zitzaizkidan antsitate horiek eta saiatu naiz baita ere pixkat liburuko pertsonaien bitartez ere adierazten. Niretzat egia esan ez da izan xamurra. Gozatu dudan momentuak novela hau idazten izan zen batik bat hasieran, eta ja amaieran, ja nolabait osatuta nuenean, eta idazten orduak konturatu gabe pasatzen zaizkizun hori, tarteko horretan ez dut hainbeste gozatu. Gogorra izan da, agian tratatzen diren tematikak ere ez dira atseginak, ez, novela beltz honetan, eta nik uste agian guztiak izan duela eragin pixka bat, baina baina amaituta zoratzen. Eta imaginatzen dut, irakurtzen duenak ere, agian ikusiko duela bere burua islatua, ez? Pertsonaien batean, egoeraren batean. Bai, izan liteke, niretzako novela beltza, azkenen baitzaki bat beste hainbat gai jorratzeko, ez? Eta hemen historia abiatzen da bikotea harreman batetik, eta bikotea harreman bateko sekretuetatik, ez? Sotoan gordeak horrek, azalak erakusten du ez dakit ikusi zuena azala, ardo botila bat agertzen da, gorria, imagina ezakego ardoa, edo dola, edo dena delakoa. Eta sotoan gordetzen duguna, ardo onak izateaz gain, izan litezke sekretuak ere, ez? Pertsonaia batek aipatzen du eleberrian zehar, sotoan gordetzen ditugu, gonbidatuak etxera ekartzen ditugunean, egongela eramaten ditugu, maitaleak badira agian logelara, baina sotora inor gutxi gaizten dugu, ez? Hor, normalean ezkututa izaten ditugun, edo sekretuak, edo lotxatzen gaituzten gauzak, edo antzekoak, baina gutxi gonbidatzen dugu horiek erakustera, ez? Eta pixkatzen zu figuratibo horretan ere erabili dut izenburua, ez? Eta historia hortik abiatzen da, bikote harreman batean, Alex eta Noraren arteko harreman horretan, Alex konturatzen da, norak iraganeko hainbat sekretu dituela ezkutuan, eta berarentzat gainera karga handia direla, eta sentitzen da, horiek jakiteko eskubide osoarekin, eta horrazten da pixkat bere bikotekidearen iraganean aztarka, eta horra agertzen dira, agian gero konturatzen denez, agian jakin nahi ez zituen zenbait gauza ere bai. Askotan, informazio gehiegi edukitzea ere ez baita ona izate. Hori da, bai. Pertsonai horietan zentratuko da batez ere zure eleberria, edo gero ere joango dira integratzen bertze pertsona batzuk protagonismo handiagoko bat lortuko dutenak? Bai, hortik abiatzen da novela, eta gero hainbat pertsonaia, ez, esan bezala iraganean joango da pixkat aurkitzen edo gauzak bilatu nahian, eta novelara berean 3 garaitan gauzatzen daude 14 kapitulo, eta kapitulo bakoitzan 2019an, 2009an eta 1999an gauzatzen da, bai. Beraz, sare garai ezberdinetako sare horretan aurkituko dira pertsonaia desberdinak, eta batik bat sakonduko du ez, besaten genuna ez, norak dituen sekretu horiek, baina norarenak bakarrik ez dira sekretuak, nora Bianako upategi bateko alaba da, eta topo egingo du Alexek, bai noraren iraganeko sekretuekin, familiako sekretuekin, eta upategi horrek atzean dituen sekretuekin baita ere, ez? Eta bide horretan eramaten du 3 garai desberdin horietatik irakurlea. Zuk bi eleberriak nahiko estilo antzekokoak edo idatzi dituzu, generoari dagokionez gutxienez, baina irakurtzerako orduan, irakurle bezala, genero hori da gehien gustatzen zaizuna, edo beste genero batzutan ibiltzen zara irakurle bezala gustorago? Egia esan, ez naiz genero horren zalea ez dut esango ez naizenik, baina eta irakurri gehiegi ez dut egiten, eta pixkat irakurri eta ahaztu gertatzen zait, ez? Agian momentuan gustura irakurtzen dudan zerbait da, baina ez da zerbait ukitzen hauena edo barnean gelditzen zaidana. Alde hortatik, serieak eta filmak bai gustatzen zaizkit agian misterio, beldur edo iluntasun hori transmititzen dutena, baina irakurle gisa bai ez naizela agian hain zalea, genero horrena. Eta bertze genero batzuk ukitzeko interesa barrenean piztu zaizu, Miren?
Hogeita hamairu ezkil kaleratu eta gero esaten nuen nahikoa egin nuela genero horrekin, ez? Batetik zen prozesua idaztekoa, eta gero hainbat denboran baita irakurle klubak eta elkarrizketak, ez? Eta, bueno, liburuak atzetik ekartzen duen guztia, eta esaten, bueno, momentuz beltzarekin nahiko egin dut. Eta bueno, egin izan ditudan saiakerak, sotoan gordeak idatzia horretik ibili dira beste genero batzuk ukitu nahian, baina ez zuen nolabait abiatzen ziren, baina ez zuten bide luzerik egiten, eta probatu nuen berriro ere beltzarekin, eta ez dakit eroso sentitzen naizen hor, edo kontatu nahi ditudanak horiek kontatzeko marko ematen didan, baina berriro beltzari ekin diot, eta aurrerantzean, orain aurrekoan esan nuen bezala, oraingoan bai ez dudala esango hurrengoa beltza izango denik edo ez denik, ze bueno, aukera guztiak irekita utziko ditut, eta bueno, gero ikusiko da, ez dakit. Miren, idazle izateaz aparte, irakasle ere bazara ez banago oker. Bai. DBH-ko ikasleekin ibiltzen zara? Bai, hori da, DBH lehenengo mailan. Eta agian hortik etorri zitzaizun apur bat irakurtzeko desira hori, beraiekin liburua konpartitu eta literaturaren munduan bueltaka ibili zinelako, edo beste bide batzutatik etorri zitzaizkizun liburu bat idazteko nahi eta desioak? Bueno, idaztean niri txikitatik gustatu izan zait, orain nire ikasleen adina nuenetik edo txikiagotatik ere bai, ez? Niretzako idazlan egitea zen, batzui gorputz hezkuntza gustatzen zitzen gehien niretzako zen gozamen bat idazlanak egitea berdin zitzaidan euskeran izan edo gaztelanian izan gustatzen zitzaidan irudimen hori erabiltzea. Eta gero nolabait aparkatu lortu nuen sariketa Urruzuno sariketa lortu nuen, 16 bat urterekin horre sarituetako bat izan nintzen, eta gero pixka bat aparkatuta izan dut idaztea hainbat urtetan. Eta suertatu nintzen 2014-15 ez dakit horregin nuen bidaia bat Madagaskarrera, egon nintzen voluntario moduan, eta ordu asko nituen libretan, ez internetik, elektrizitatea ere ordu gutxi, eta egon nintzen pila bat irakurtzen, eta liburu gehientsuenak irakurri nituenean, esan eta izan zen momentu bat, bizitzatik deskonektatu, lasai hartu, eta neure buruari galderak egiten hasteko, ez? Eta esan eta zergatik txikitako harrari, zergatik ez diozu pixkatira egiten, eta pixkat hortik hasi nintzen berriro ere idazten, gero istripu txiki bat izan nuen, eta hilabetez etxean egotea tokatu zitzaidan, eta batak bestea ekarri zuen, eta horreldu nion berriro idazketari. Eta gaur egun klasean nola hartzen zaituzte ikaslek, ze komentatzen dute zure liburuen inguruan? Bueno, orain gaztetxoak dira, ez? Aurten DBH lehenengo mailan nago, da normalean 33 ezkil irakurtzen dute, gehienez ere DBH lau edo hortik gorako, ez? Bai. Baina interesa bai, eta mila galdera egiten dizkidate, eta bai, divertigarria da azkenean, ez? Bai, gustatzen zaie, bai. Nabaritzen duzu idazle berriren baten desira pizten ari zarela zure idazle lanarekin? Ez dakit nire idazlanarekin, gustatuko litzaidake eredu edo erreferente izatea, ez? Eta batik bat emakumezkoa izan da baita ere, ez? Zehain gutxi dituzte. Nik ikusten dut badutenak, ez? Badutenak gaitasuna eta saiatzen naiz animatzen, eta nik uste dut badela, ez? Irakasle bezala gure funtzioa doaina edo gogoa bakarrik ere, ez? Dutena horiek identifikatu eta animatzea bide hori lantzeko behintzat gutxienez, ez? Gero ikusiko dute zer egin, baina behintzat lehenengo bultzada horren ikuste laguntzen duela, bai, eta behar dutela. Eta zuk zure buruari erreparatuz gero, lehenengo eleberri hontatik bigarrenera, saltoa nabaritzen duzu idazle bezala, nabaritzen duzu gauzatzutan garapen bat eduki duzula, nola bizitu duzu prozesua? 33 ezkil idatzi nuenean, desango dute ez jakintasun oso idatzi nuela, ez? Inoiz ez nintzen formatu ez idazle modura, ez, azkenean irakurri dudanetik, ez? Jan dudanetik, eta idazle batentzat garrantzitsuenetako bat hori da, ez? Lehenengo idazle izan nahi baduzu irakurtzea.
Alde horretatik, bai, baina bestalde idazte prozesuak berak pila bat erakusten du, bai editorearekin duzun harremanetik eta zeure buruarekin ere bai, ez, idatziala. Eta gero esan dudan bideo horretan, 33 ezkil kaleratu eta gero, hainbat irakurle taldetan, bai idazleekin, eta ze irakurle talde asko idazleek gidatuak izaten dira, eta baita irakurleek jasotako inpresioekin ere, pila bat ikasi dut azken baten, ez? Ze iritziak ematen dituzte, eta ze gustatu zaien, zerrez, zer hobetzeko, eta hori oso aberasgarria da, ez? Lehenengo, aurrez aurre jasotzen duzunean feedback hori, eta horrez gainera izan du denbora gehiago lanbideari buruz irakurtzeko, ikastaroak egiteko, entzuteko, hainbat idazleren ikastaroetan parte hartzeko, eta bueno, alde horretatik neu formatuago ikusten naiz, baina bueno, gero ja emaitzan kalitate aldaketa, kalitatea edo formazio edo bueno, evoluzio hori ikusten den edo ez, hori ja irakurleen eskuetan utziko dut, bai, ebaluatzea. Oraindik ez dut aukera izan irakurtzeko, bigarren hau, baina seguru nabarituko dela eta plazerra izango dela, lehenengoa ederra izan baitzenen irakurtzeko, eta gainera idatziz ez bakarrik, pelikula ere atera dute zure eleberriaren inguruan. Nola jaso zenuen berri hori? Bueno, 33 ezkilekin dana izan zen oso espero gabean, ez? Lehenengo gogoratzen dut deia beka jaso nuenean, izan zen asimilatzeko kostatu zitzaidan, eta gero kaleratuta gero ere batetik oso harrera ona izan zuen, 111 akademia sarietarako ere aukeratu zuten irakurleek, eta gero pelikularena ere oso laster etorri zen ideia, ez? Jarri zen Joanes Urkixo gidoilarian nirekin harremanetan esanez zerbait ikusi zuela, liburuan bazela zerbait ikusten zuena, bai, bazegoela hor nondik tira pantalla handira emateko, ez? Eta, bueno, ni hasiera-hasieratik oinak lurrean ondo nituela, ez? Esaten, bueno, bale, baina oraindik bidea luzea izan daiteke, eta gerta daiteke, edo ez, oso konstiente nintzen horrena. Eta, bueno, hasi ginen bilerak egiten, lehenengo bilera Azpeitian egin genuen, gero ekoiztetxekoekin bildu ginen Bilbon, eta, bueno, ja ikusten zen gauzak lotzen ari zirela, eta bide hartzen ari zela. Eta, gero, errodajean ere izan nintzen, beran okerrez banago, bertatik, barrutik ezagutzeko aukera izan nuen bai Garizmendi baserria bera, ez? Ja forma hartuta, pertsonaiak, bai, Carmen. Kuriosoa behar du, ez da? Egun nura daukat, etorri nintzen etxera eta ezin reakzionatu bezala, hainbesteko impresioa egin zidan nire buruko ideiatxo batete, azkenean txinparta bada, ez? Hortik zenbateraino sor daitekeen, horrek ikaragarrizko eragina egin zidan. Gero pantalla handian ikusterakoetan ikuste denbora pasa zen eta asumituta neukan, eta bai, zinemaldiko aurrestreinaldian hori ikuste handia izan zen baita ere, baina gehien kolpatu edo giltzatuta gelditu zaidan memoria buruan hori da errodajearen egunekoa bai. Imaginatzen du zure buruan aurpegi batzuk eta egonen zirela, eta arate iristean erabat diferente ikusiko zenituela zenbait gauza ere bai, ezta? Bueno, buruan banitu ideia batzuk, baina saiatzen naiz ez da ere oso, ez dizkiet aurpegi oso zehatzak jartzen, ez? Esango nuke, zirriborroak ditudala, eta bueno, pasatu zidatenean aktoren zerrenda bai izan zen, baina ezin hobea, ez? Bai. Hau, ezagik pandemiak lagunduko duen, baina hala ere irakurle taldetan ibiltzeko eta, bueno, liburuaren ezagik aurkezpena, baina berra aurkezpen batzuk egiteko intentzioa baduzu? Bai, ja martxan badago irakurle talderen bat, Sotoan Gordeaken inguruan, eta 33 ezkil ere oraindik hor dabil, ze gaur bertan jaso dut hori deialdi bat edo gonbidapen bat ere horren inguruan, eta bueno, ea bide luzea eta oparoa daukan honek ere. Seguru baietz, eta plazerra izan da, Miren, zurekin mintzatzea, zure lanaren inguruan apurtxo bat gehiago jakitea, eta seguru hemendik urte pare batera, edo lehenago edo beranduago zure berri edukiko dugula berriz ere. Hala den. Plazer bat eta bertze bat arte. Aio. Bale, listo. Bukatu dugu. Bai. Gustora egon zara? Bai. Komodo? Bale. Posten naiz.
Jo, beira, bakarra gauz bat, sentitzen dut ikaragarri gaur enteratu nahi zuri elkarrizketatu behar nizula, orduan ez denborarik eman zure liburu irakurtzeko. Beti gustatzen zaite, elkarrizketatu behar balin badut idazleren bat, minimoki bere liburu irakurtzea. Eta hor ikusi duan esan dut, ez da posible, orduan hori, sentitzen dut, eta hurrengoan seguru elkarrizketa balin badugu irakurria dukiko dudala. Bueno, mila esker Miren. Vale. Aio. Aio.